Pasaden barikuen, iraiak 7, eukine ban 2000 oztopoko lasterketa mundiala, master mailan, eta zilarrezko domina lortu nuen, ez nuen espero, oso polita izan zen esperientzia, ze gainera da nire azkeneko lasterketa oingo asteburuan eukingo dudan 1500 proga batera, baita mundial maila da txapelketa, eta lasterketa bizek direz oso unkigarrien ditzako, aurten usten dudalako atletismoa, usten dut gainera maila goren batean, eta horrek ilusio gehiago emoten dozte, zeni beti gustauko zitzaidana betianik izan da atletismoa gutxi, momentu oso polit batean, ez da? Lekuko onak izten dut, nik uste dut bai Bizkaia mailan zein Euskal Herri mailan, espero dut atletismoa maila horretan jarraitza urte pilo bat, eta atletismoa egiten dituzten neskiek batez ere, mutile baita, baina nire arloan neskiek batez ere, gozatzean ni gozatu dudan moduen, eta bizitzean ni bizi dudan moduen. Itxelezkoa izan da, nitzako, txikitatik balore pilo bat erakutsi dizkida, eta ia ber lekuko hartzen da hori esane, jarraitzen badute ni bezala.